Bueno, gaur etorri naiz brigadista bezala, iaz askapenaren bitartez Grezian brigadista izan ginen, eta pixkat Greziako esperientzia konkretu baten inguruan hitz egitera, biome lantegi berreskuratuaren inguruan hitz egitea horretara etorri naiz. Batu gaitu nora bide berean. Otsitsi zerbe, kome zerbi un tempo lazoi. Ba, Grezia izan da azkenengo hamarkadan oso presente egon den herrialde bat komunikabidetan, ez? Eta horri baino lehenago, ba, Euskal Herritik ezer gutxi genekien Greziari buruz, ez? Ba, Atenas daukala hiriburutza, hor Mediterraneoan dagoen herrialde bat dela. Eta ondoren, ba, Troikak Grezian aurka hartutako neurri guztien ondoren eta han altzatutako borga guztien ondoren, ba, foko mediatikotik desagertu zen herrialde bat izan da, gero etorri da errefuxiatuena, errefuxiatuekin ere pixkat puri-purian egon zen eta desagertu zen, ez? Orduan, horregatik zehazki asko interesatzen nindun joatea Greziara eta bertati bertara ba, hango goraen berri izatea. Ba, alde batetik txirotasun asko eta bestaldetik itxaropen oso gutxi ere, ez? Han Grezia 2011 urtean herri matxinada bat martxan jartzen da, inoiz militatu ez duen jentea militatzen hasten da, inoiz manifestazioa joan gabe ko jendea manifestazioa joaten hasten da, plazak hartzen dituzte, eta borroka pila bat jartzen dituzten martxan bizitza bizigarri baten alde, ez? Eta mugimendu guzti horre 2015 Siriza eramaten du boterera eta errealitatea, ba bueno, gero Sirizak izan ditu etxaio oso boteretsuak eta bereekin amaitu zuten eta aurkitu dugu ba herri bat ba suntxitua txeropen gutxirekin, baina hala ere oso jator hartzen zaituena eta beti rifartxu eta beti gotxu ba haien berri emateko eta burken horra jarraitzeko. Egoera ikusi dezakezu, ez? Atenasen zentroan egoten baldin bazara ikusten duzu zein den egoera, ez? Zenbat bazterketa sozial dagoen, adibidez, Atenasen erdigunean, ez? Ba oso garrantzitsua da hemendik ze txipekin joaten zaren. Zure helburua izaten baldin bada Greziako uarte txiki baltara oporretan joatea putxerita batekin eta gozatzerango paisaietaz, ba oso gutxitas enteratuko zara, oso gutxi harremanduko zara bertako jentearekin. Eta oso ezberdina da, joatea aldiz brigada batekin helburutzat izan da, jakitea, ba, zeintzu dien troikak hartutako politiken ondoria zeintzuk izan diren, joatea espreski ezagutzea errefuxatuen egoera zein den, baita joatea espreski ezagutzeran martxan dauden borrukak. Askotan antolatzen dira hitzaldiak eta jartzen dira holako izenburu oso ponpoxoak, ez? Kasu honetan guritzaldiaren izenburua zen kapitalismoari barrutik alternatiba bilatzen eta gero realitatea aurkitzen zara asko ze xumeagoa, gu bezalako hitzlari xumeak, ba, esperientzia konkretuen inguruan hitz egiten dizuna, ez? Hori alde batetik, beste alde batetik jakina, ez? Inork ez dauka holan modu teorikoan eta bihurtutako hitzaldi batean kapitalismoari erabateko alternatiba aurkitzeko modurik, ez? Eta ni uste dut askotan horretan trabatzen garela, uste dut askotan behar degula, ez dakit, ba, norbaitek azaltzea alternatiba totala eta inungo kontrasanik gabekoa, ez dakit, biharamunean edo borruka bat azteko, ez? Eta egia esan, gaur egun hainbat borruka martxan daude, gaur egun kapitalismoaren logikatik at funtzionatzen, bizitzen dauden herritarrak eta taldeak eta bar daude, eta hori da nauspotu behar da, itxaron gabe etortzearena, ez daki zein teoriko irakutsiko diguna, ikusi, hau da alternatiba totala, hau da paradisua montatuko diguna. Hitzaldian bertan egonda hitzarte oso interesgarri bat, zentzu horretan ez den zuena filosofikoki suntxitu beharreko kapitalismo hori, ez? Kapitalismoaren pentsakera eta bolore guztia, kompetitibitatearena eta prestigioarena eta horreko gauzak hori guztia bertan bera botako duen filosofia bat eraikitzea eta beste pentsakera bat, ez? Hori izan daiteke bide oso interesgarri bat eta gero, bueno, jakina, hainbat eta hainbat borruka martxan jarri behar dira, azken finean bizigarriagoak izateko eta soiliko lan tertulian eta hitzen bitartez ez dugu jaten, eta ezin gara bizi.
queda naiz per guanyar la tomba del imperialisme de cada... Eskotan bastertzen ditugu, ez? Ba, hori borga txiki hori bat daz, ba, soilik enpresa uberreskuratu dute, edo agrotoksiko horik erabiltzen ez duten landa bat dago Euskal Herriko txokoren batean, eta hori modu isolatuan ez ulertzea baino, bada oso garrantzitsua ulertzea, dana saretua eta dana, ez, bizitza bizigarriago egiten diguten hainbat alternatiba martxan daudela, ez, eta horrek auspotzea. Ez, ba, ni, ba hori, kontzientzia hartzea, ez, gaur egun jente asko da kexatzen dena kapitalismoaren ondorioena jakin gabe kapitalismoa bera dela arrazoia, ez. Eta kontzientzia hartzeana, tantolatzeana eta burrukatzeana kapitalismotik haratago joan behar dugula bai herri bezala eta mugimendu planetario internazional batean, eta bueno, ba, animatzea eta besaka da, noin.